Edurne, ikusi dugu Wikipedian, zeure pelikula, irati pelikulie, letra larrez ikusi dugula hor. Hain gutxi lan hain da, eta Wikipedia. Bai, baina zebat aldiz ikusi duzu pelikula hori? Irati? Irati. Gare batean ikusi nuen desiente igual 6 aldiz edo, eta ja gero utzi nion. Aurkezpenetan joaten zara, ez dakiz zer, eta polita da, eta aurkezten zu pelikula, Paulek zora garritza egiten du, eta ja momentu batean utzi genuen ikusteari, zeren, guai dago, baina, momentu batean ikusten duzu, gustatzen zaizu, bueno, bale, indeu. Gero hurrengo batean jazten zara faiok ikusten, gero berriro rekonziliatzen zara egindako lanarekin, eta bueno, bale, ikusi dezakezu igual perspektiba gehiagorekin edo osotasunean, zeren batzutan, ari zara zure, egun hartan, buruko minan ez dakiz zer. Baina guk behitzen dugu hori, ez decir, pixkate hobetzeko, irratixalan nintzen duzu nien, o telebistean ikusten za, eta hobetzeko, faiuek ikusten dituz, eta, bueno, mirenek ez, neuk bai, quiero decir, hobetzen joteko bai, jendiek orokorrein nintzen da. Nahi ez gustatzen ere burua ikustia. Egia da, herri txikin adibidez, zuzenekoa ez dela, herri txikin, bai ikusi dut, igandetan ikusi izan dut, igandero, baina tentzillo batekin ikustet, bai gaina, aldemenian norbait baldin badu, esatezu, hori ridikulua iten nahi nahizena, ez dakit. Zuk esatezuna ez? Falak atea, egun hortan ez neon ondo, ze bainun hori, hori dana. Baina, bueno, igual bai, era profesional batean, guai dago zure burua ikustea hobetzeko, baina era ludiko batean, beste dozeinen bezala ez dizu grazik egiten zuen ikusteak. Eta gainan ikusi barrezula baita ere, pixkat objetiboki, porque, a ber, bestela zure burua gaizki ikusten aztezea, eta ateatzen dituzu fallo guztiak. Ta ja ez lana nola idezun, ja fizikoan sartzezea, ja ez dakizen nun sartzezea, oza, ja da... Bueno, jatorragoak izan margara, hori da. Olokorria. Edurne, eta ze politxa alako pelikula handi bat, euskera zitxio, bai, ez da? Zeure hizkuntzan, ez da? Bai, oso guai egon zen, gainera euskararen lanketa Paulek ere kontatuko zu, baino. Oso polita izan zen, pixkate... ikerketa hori egitea, gero Gorka Laskan uki genuen benetazko ikerlari bezala eta... Nurisak abiz ikusten, ontxe bertan, bai. Jo, oso guai izan zen. Oraindik ere, matizkigu pozak iratik. Orain estrenatu da iparraldean, Frantzian ere bai, beste herrialde batzuetan hasi dira banatzen ere, eta... Bueno, nabaritzen da, oraindik mugimendua zorra azten duela, pelikulak. Bai, izugarria da, eta... Bai, Carmen... Ez jakintasun osotik, zenbat tardauzen duen pelikula hori grabatzen? 2 hilabete. 2 hilabetien, hasi eta amaitu? Bai. Pelikulako la izaten dira, 6 aste, 2 hilabete eta gutxi. Eta orduen gitxi gora bera, oza, egunien zemat ordu gitxi gora bera? Aldian guztiak. Baina hori... Ekoizleak esaten duen arte, peña. 28. Konbenizu ez da egitado zen, baina, 28 bat. Bai, gero lan orduak zenbatu behar dira, eta hor badago jende bate... Konbenizu errespeta. Hori da, errespetarazten konbenioa, eta horrela, baina... alden beste, zeren denbora gutxi daukazu, pues igual egin behar direla 10 ordu, 12, tokatzen. Baina hori kasu hortan da, 2 hilabete grabazinuen, baina karo, atzetik dagoan lankargabe, nik uste, eta imaginatzen dut oso importanti izango dela, bai, ikasten, gidoiak eta prestatzen, ez da? Bai, ikasten bai, eta behin ja hitzak edo gidoia barneratuta, niri oso lagungarria egin zitzaidan, bai Paul Baieneko, bai Gorkarekin batez ere bilerak egitea, eta hor sartzen proiektuan gehiago, ulertzen, Paulek zer nahi duen, noiz egiten dion dirdira begitxe batek nahi kontatzizun, eta bale, hau horrela egin behar dugu. Eta beste gauza bat, igual pixkat aldatzen duzu proposamen batekin, ez dakiz eta horrek asko sarrarazten zaitu. Eta, bueno, aktoreak uste dugu edo uste dute ez, behin pelikula handi bat inda, ate pila bat irekiko diala. Hori hola da? Txoiten nahi nahiz. Zain dago lan neska? A ber, atia nunda. Bai eta ez, depende, zeren iratirekin kriston bira egin dugu, uste dut ere bai orain egiten ditu dela kastin batzuk lehenago, igual ez nukela sarbiderik eukiko, baina, bueno, proiektuak oso mantxoak dira, karrera hau ere oso mantxoa da, orduan joan behar zara, igual ere induzu eta ez dakizu honek ekarriko dizun zerbait 3 urte barru. Eta igual iratin hasi zen, zeren honek pentsatu du eta egin du, eta gero
eman diote diru laguntza, eta orduan deitu izan dizu, auskalo. Osa, esan nahi, igual, atiak baino leio txikiak, ez? Irikitzen dira, leio txikiak. Eta behintzat hau egin izanaren, sentsazio honarekin geratu, eta hau baldin bat egiten duan peli bakarra, behitu gaitz erdi. Ez dut uste. Edurne, ikusi dugun arrakasta, azkenen urtietan euki duzun arrakasta dixe ikusitxe, atzerriko zinemako atiek zabaldu eskero, Madrid, Londres, Hollywood incluso, Amerikako estatu batuetan, jungo zinean? Ba, ni oso bidaiaria naiz. Furgonetan! Kroaziaz aparte, Hollywood, Madrid, Londres, baina furgonetan, kasu honetan, egazkinez, baina. Kasu honetan. Espentza politxe izango zan hori. Bai, eta esan dakoa, proiektu laburrak izaten diren, ez da, igual aurre lanketa gindezakezunez etxean lana egin eta prestatu eta ikasita eta beste, gero ara joatea, edo nora joatea grabatzea, edo inkluso Euskaleko izpen baldin bada ere, igual tokatzen da grabatzea Venezuelan, bagoaz, eta gero bakizu itzuliko zarela, gure lanbideak hori dauka, ez beti amaitzen dela zerbait. Hasi eta bukatu. Hori da. Zer naixozu, aktore lana edo zuzendaritza lana? Ba, azken aldean gehiago, egon naiz atzean bezala zuzendaritzen eta asko gozatzen, lasaitu emate hitzeren ezin duzu beti egon agerian bezala. Orduan horren karinito hartu diot zuzentzeari. Baina gero gehiagi, denbora gehiagi pasatzen baldi bada, monua sartu zait bestean. Bai, hontan zuzendari badakau. Zure ondoan dago. Minbera, ezaz. Bai, zeatik ez, bai, minbera. Plazer asko, bai, Konta iguz, zemuzu akizu zuzendari bestela? Oso karrera geldoa da. Lehen aipatu duzun bezala, proiektua idazten denetik, garatu, sosak bilatu ez, gero poltsa pasa, gero grabatu, gero editatu, eta azkenean behar da jende askoren laguntza, bai.